Elkarretaratzeak egin dituzte Laudio eta Amurreko kirol zentroek, funtsezko zerbitzuak eta espazio seguruak direla aldarrikatzeko. Hemos decidido unirnos todos los gimnasios, todos los clubes deportivos, porque al final se están tomando muchas medidas, las cuales no estamos totalmente de acuerdo. Querrían haber cerrado nuestros gimnasios, al final por una cosa o por otra hemos conseguido pues, que nos dieran un poquito de pie, nos lo han conseguido. Lo que hemos llevado a cabo ha sido pues, una iniciativa mostrando que nuestros centros eran centros completamente preparados ante lo que es el tema del virus. Hemos aplicado muchas medidas de seguridad, tanto de distancia como de higiene, como de muchas cosas más, y entonces pues bueno, lo que damos a entender que nosotros somos centros completamente pues, seguros, y además de esto la gente necesita hacer deporte. Es muy importante para la salud, porque nosotros somos una ayuda, no somos ningún problema, ni mucho menos. Azkenean esan genuen, bueno, orduan zer gara? Gara jarduera, funtsezko jarduera bat. Orduan, funtsezko jarduera garenez, behintzat horri buruz borroka egingo dugu, ez da? Edo, azken finean, jarduera funtsezkoa bagarea, adibidez, gure udalerriak edo gure ondoan dauden, adibidez, biztanleak gure Amurreko, edo Orduñako, edo Sodupeko, edo zen udalerriko jendea bere udalerrian ez badokate edo zer zentro bat egiteko kirola, azken guk esaten dugu, zergatik ezin dute gure zentroetara joan, mugikortasun hori zergaitik ez da malgutzen, ez da? Batu gara eta esan dugu. Bueno, honekin ja amaitu dugu? Ba, ez dugu amaitu. Hasiera izan da, zer egin dezakegu? Ba, oraindik behintzat elkarrekin egongo gara, hitz egingo dugu, eta ideiak aterako ditugu, eta bai, objektibo bat edukiko dugu. Zein da gure objektiboa? Ba, esan duguna, jarduera funtsezkoa izatea eta edonork gure zentrotara etortzea. Kirola osasuna delako.